Zerbait baldin badago benetan euskaldunak batzen gaituena, hori inolako zalantzarik gabe gainera, gure hizkuntza da, euskera. Ze ona. Bueno, kuadria, zuek euskaraz bizizarete? Lagunekin, familiarekin, zuen herrian... Dana euskeraz. Dana euskeraz, lagunekin, familiakin, danakin. Ni bakarrik nire aitarekin eta nire aitaren familiarekin. Ni kuadrian euskeraz eskizin eta lagunekin. Ezinezkoa? Baina ez dakizue edo ez duzu egiten? Batzuk ez daki, ondo orduen ja ardera pasatzen gana, bueno. Ego ze bera gautatzen da niri. Gainera nahi ez dakite euskeraz, nahi esan ezik, eta berak azotot ditzakiten gainera. Ba, aldatu hizkuntza ohitura eta hasi berarekin. Hori, aldatu inbar da, baina ez dut aldi. Nerri ez, Guztitan hasiko zinateke euskeraz. Ni beti sartzeakoan euskaraz, goi guztabat egin zenentzute jala bai ardera zenentzute. Bai, eske... Ez, nahi erantzuten baiate, esan nahi du, ulertu iteizula ez? Orduan euskeraz egitzaizu. Jende asko da, igual euskaraz ez dakila hono eta lotxa mateola, baina nik animatu iteiet. Nahiz da gutxi jakin animatu itzein, da hola ikaste jomozea, konfiantza hartzen da ez. Baina ez duk ustezu euskaraz hitzeitia dijoala lotuta txosna eta jutiakin da... Ez du zertan. Euskal giro batera zoaz, eta baina agian denak erdera solasean. Nikoi ez deten ulertzen gauzua da, euskal giroa detenak erdera zizketan, niko ez dut ulertzen. Eta hori Iruñan pasten zen lehen asko, orain ja geroz eta... Eske, nahi super euskalduna eta denak erdera zitzeiten, ez dut euskara zitzeiten ze euskalduna zean. Bai, egia da. Zuzu imaginatzen ze zortea duzuen, porque ni adidez Iruñan ez dut TV3 ikusten, osea... Eta ikusiko zen... Marginaos! Jo, noski baiet, edo Iruña ondoko herrien batean euskeraz ikasi nahi baduzu, pagatu beharra duzu, publikoaz dago. Errealitatea oso ezberdina da Euskal Herriko tokietan. Interesgarria debatea. Leire, Iruñarra peto-peto gainera, eta AEK-ko irakasle, Andereño. Bai. Zergatik da importante euskera sustatzea, bultzatzea, hitz egitea? Gure nortasuna delako, hizkuntzari gabe ez dagolako herririk. Oso, no. Bai jauna. Esan du Leire. Ados. Eta euskaraz hitz egiteko txosnara joan behar dago, latz? Ez, askotan, izan komentau gendun zehoz ez. Azkenian, herriko festetan eta hola, daude tabernak eta txosnak, eta azkenian nik ustetela, gaur egun behintzat, txosnako giruak ez daukala zer ikusikan, euskaldunago izatia edo ez izatia. Hoixe, besteketan. Denentzako libre. Naomi, zu Gasteiztarra zara. Bai. Eta han, kuadrilan, nola hitz egiten duzu, A ber, eski, ni kuadrian badare batzukin hitz egiten dut euskeraz, baina badare biola ez dagoenak euskeraz. Osa, ulertzen dabe, baina hitz egiteko orduan ez. Orduan ja aldatu behar dugu hizkuntza beti. Okerrena da, eski dela erdaldun bat, denak erdalduntzeko. Bai, hori da. Hoi asko pasatzea. Bai. Eta ez dakit ondo egiten dugun, ez, baina eski hola da. Eta gero adibidez, nago beste, kuadriako batzuegaz euskaraz egiten dutenen, orduen horrekin bai euskaraz baino. Ere, bi ez dagoenak ulertzen. Hori hiriburu batean, Gasteizen. Eta herri txikietan, lego horretan, nenara adibidez? Lego horretan kuadriakok euskaraz egiten dugu, balen? Batzun arten igual erderaz egiten dugu, baina lego horretan euskaraz. Gehien bat? Bai, zuen artean. Eta kostaldean, Getari eta Orillo. Jo, Getarian danak euskeraz. Getarian kostalgo zaizu erderaz ondo dakin bat bilatia, osea. Hori da, gutxi dira. Hori da. Julen, nire kasuan, ni maia bizinaz da geixenok berba egiten dugu euskeraz. Baina askotan pasatzen da, adibidez kuadrilla, dana dakigu euskeraz, baina ez dugula geixenetan erabiltzen. Geixenetan erabiltzen dugu, baina ez behar bezain beste. Da pena da azkenian, porque dano dakigu euskeraz, da hori azkenian hizkuntzekin ze pasatzen da, ez pausuz erabiltzen, ez pasa mintzatzen eta ez pausuz egunerokotasunean jarduten da berba egiten, galatzen doiaz, eta hori konturatzen za, eta hori da... Eta hizkuntzak azken batean hortarako daude, hitz egiteko, erabiltzeko. Argoitz, zatoz momentu baten, mesedez, nire ondora. Zu euskaldun berria zara. Zuk lehen euskeraz etzenekien. Erderaz bakarrik. Eta orain horrela egiten duzu. Txalo bero bat, argoitzen Eskierto bat esan duzuzun, claro. Bueno, lanbidean ikasi nun, zeren, hasi nintzenean lanian, aizketan egite zuen euskeraz,
Eta gehien bat jakiten zuena lanbidez, pues, nahi esaten zean, ni zu nahi bazu nita zeo zer ikasi, nahi euskaraz egiten behar nazu. Ostra. Eta zuk ikasi? Eta Hau bai mutila, arrastaka, hau bai gizona. azkenean, Eta esan beharret gainea, kanpotik ikusten duten jendeak ezagunak eta hola, harrituta daudela, erabat, ez zutelako ustea argoitzeko laitz egitezula euskeraz, eta asko nazte, batzutan bizkaieraz, batzutan Egin. Hoi da. Horrelako gehiago berritu gainera. Bai, Beraz, hau pago! badakizue. Aparra!